Euskadi Irratia. Amaikak eta 13 minutu eguneko gaietako badugu gaur. Jet edo hegaldi pribatuen eskaria gora egiten ari dela azken hilabeteetan, hala diote adibidez Loiuko aireportuko datuek, abuztura arte iaz urte osoa baino hegaldi pribatu gehiago izan da. Aitor Urkola, egunon? Egunon, Maider, bai, hala da, eta urte marka guztiak haustea espero dute Loiun urtea amaitzerako. Bote prontuan pentsatu dugu honek ere zerikusia izango duela pandemiaren bukaerarekin. Jendeak aurreko 2 urtetan izan ez duen aukera baliatu nahiko duela orain, kapritxozko hegaldi batzuk egiteko, agian batzuk diru pixka bat aurreztu ere ingo zuten, baina galdetzen hasi orduko hartu dugu aurreneko ezustekoa, igoera ez dator, pandemiaren amaieratik, pandemiaren hasieratik baizik. Joanes Matiuet, Basque Luxury konpainiako zuzendaria, egunon? Kaixo, egunon. Zuek besteak beste horixe eskaintzen duzue, hegaldi pribatuak eskaintzen ditu, Basque Luxury, antzeman aldu zuen, nabarmen hegaldi eskariak ugaritu direla, pandemia bukatu zenetik, ala Aitorrek esan bezala pandemia hasi denetik? Pandemia hasi denetik ugaritu dira hegaldi hauek. Lehen bat zegoen tendentzia bat igoerako tendentzia bat zegoen, baina pandemia hasi denetik, izugarri igo da. Zergatik, alde batetik, pandemia hasi zenean hegaldi komertziala desagertu egin zirelako guztiz, eta orduan, benetan bidaiatu hartzuten pertsonak, alternatiba hau ezagutu dutelako, eta orduan, honekin hegaldi pribatuekin hasi dialako bidaiatzen. Eta bestalde ere bai, koronavirusaren kutsa ez transmititzea ebitatzeko ekiditeko, jendeak jet pribatuetan egan egitea nahiago duelako. Pandemiagatik, hegaldi komertzialak iera bat moztu ziren kasu askotan, hori ulertzekoa da, ez, dirua duen jendeak edo enpresek hegaldi pribatuak kontratatzea, baina gero pandemiaren txarrena behintzat pasa, eta oraindik ere hegaldi komertzial arruntak badaude, jendeak zergatik segitzen du, goruntz, hegaldi pribatuen merkatu horrek? Pandemia ez dalako desagartu guztiz. Azkenean, koronavirusak orain jarraitzen du, eta badaude pertsona batzu, beldurra daukatena kutsatzeko, eta orduan, hegaldi pribatuetan, arriskua askoz murritzagoa da. Eta bestalde ere bai, pandemian zehar jet pribatuen zerbitzua lehen aldiz probatu duten askok, erabaki dutelako jet pribatuetan egan egiten jarraitzea. Azkenean askoz zerosagoa delako. Ibili garagu Basque Luxuryko webgunean begira, Joanes, prezio zehatzik ez du jartzen, gazkin jakin batean zuekin bideiatzeko, hori egiten duzue, zuekin hitz egin da adosten da? Hori da, depende nora egin, ze aeroportutara egan egiten da, depende zenbat pertsona egan egiten duten, horren arabera egiten da prezioa, eta horren arabera prestatzen da aurrekontua. Azkenean, kalkulatu behar dena gutxi gora bera, batzutan pentsatzen da, jet pribatu baten egan egitea eszentrizidade badala, baina egia esan, normalean biznesen egan egiten duten pertsonak, jet pribatuan egan egiten badute, prezio aldaketa ez da oso handia. Orduan, lagun talde bat edo famili bat, normalean jet biznesen egan egiten dutenak, jet pribatuan baldin badi joaz, prezioa oso antzekoa da. Bai, eta ezagutu berri ditugun Loiuko aireportuko datuek ere pixka bat hori jakinarazten dute, ez? Abuztura arte, iaz urte osoa baino hegaldi pribatu gehiago izan dela Loiun, beraz pentsa. Hori da, abuztura arte 612 hegaldi egon dira, espanago oker, eta espero da, ordu bukararaino, 650 hegaldi inguru egotea. Eta inguruko aeroportuetan ere antzeko datua daude, azkenen Donostin ere, egunero daude hegaldi pribatuak, eta tendentzia goraka dijoa. Hori da. Gero, jendeak hegaldia kontratatzeaz gain, eskari berezirik egiten aldu, txampain botila eta horrelakoak, edo gauza raroagoak, edo... Ez gauza raroik ez dute eskatzen normalean, gainera edariak, eta noski, barne daude, zerbitzoren barne daude, txampaina eta bazkaria eta bar. Orduan, azkenean zerbitzonek eskaintzen duena da, erreztasuna Europan zehar mugitzeko, eta zuzenean puntu batetik bestera juteko aukera, ez? Eskalarik gabe, askoz komodago da, kolarik egin gabe, malete itxen gabe, eta bar. Eta, azkenean, uste garrantzitsua dela volumena ezagutzea, ez? Adibidez, Europa mailan, Europa guztian, 300 bat aeroportu komertzial daude. Baina, horren ondean, 3.000
aeroportu pribatu daude. Jet pribatu dentzat. Orduan, ikusteko ze dimensio daukan guztionek. Ematen du gauza oso arraroa dela eta marzianoa, baina benetan izugarrizko volumena mugitzen du guztionek. Haien entzungo zenuen, Frantzian hor badela orain polemika, Paris Saint-Germain klubak 200 kilometroko bidea egiteko hegaldi pribatua kontratatu zuelako, Mbappé jokalariak eta klubeko entrenatzaileak barre egin ziotelako, horri buruz galdetu zion kazetariari. Ematen du gaizki ikusia dagoela, ez? Gero eta gehiago hegaldi pribatu hartzea, erregaien krisiagatik ere bai, eta krisi ekologikoagatik, eta... Nik uste dut aukera baldin badago, trenean juteko, askoz hobeto dala, oso erosoa da ere, bai orduan, nik uste dut hori ere kontutan hartu behar da. Eta zertan hegaldi pribatu bat egin behar, polemika horlakoak askotan egon dira. Beste herrialde batzutan ere, Suiza barruan adibidez oso txikia dana, non jendeak jet pribatuetan juten zan, Zuritzetik Ginebrara, tren bat izan da, berehala iristen denean. Horlako polemikak handiak egon dira, eta nik uste ere garrantzitsua dela trenean juteko aukera badago, trenean jutea. Joanes Matiguet, Basque Luxury konpainiako zuzendaria, eskerrik asko eskainitako arretagatik eta ondo segi. Eskerrik asko zuei, aio.